Esandako, Bergarako San Martin jaien inguruko saio berezia eguazten honetan bertan izango duzu, gaueko 9etan eta 11etan ondoren. Eta guk orain gaiz guztiz aldatuko dugu. Frantzian berrikuntza batekin hasi dute ikasturte berri izan ere debekatu egin dute ikasgeletan mugikorren erabilera. Espainiako gobernuari dagokionez, Espainiako hezkuntza ministroak Isabel Celak esan du gaia aztertzen dabiltzala eta gerturago etorrita Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sailburua den Kristina Uriartek azaldu du, momentuz ez dutela inolako erabakirik gai horren inguruan eta momentuz behintzat ikastetxe bakoitzak arautuko duela, mugikorrekin zer egin, mugikorraren erabilerarekin zer egin. Eta guk gaiari heldu gure izan diogu, esan bezala izan ere, egokia da erabaki hau etorkizunera begira, nondik doaz kontuak, horren guztiaren inguruan hitz egiteko, gonbidatu berezi bat dugu gaurko honetan gurekin teknologia berrietan aditua den eta Mondragon Unibertsitateko irakaslea den Maite Goñi. Maite, arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko, mila esker gonbidapenagatik. Eskerrik asko zeuri, onartut hementxe botearren. Maite, bote prontuan, zeuri, erabakia, Frantziako gobernuak hartu duen erabakia, debekatzearena, zer iruditzen zaizu? Bueno, nire ustez garbia da erantzuna, atzera pauso nabarmena eta larria gainera. Beraz, horrekin pixka bat esaten dizut dena, ez? Nik uste urteak daramatzagu hezkuntzan, teknologia berriak eta horiek ekar ditzaketen onurak sartu nahian, txertatu nahian, eta besteak beste mugikorren erabilera ahalmen handia dutelako beti ere oso ondo kontrolatua bada eta pixka bat alderdi guztietatik jakintza minimo bat badago, ez? Eta orduan oso garrantzitsua da Europako markoak adibidez esaten du irakasleon gaitasun digitala zein izan beharko luken eta besteak beste marko horretan aipatzen da guk irakasleok jakin beharko genukela nola zuzendu eta nola sustatu eta nola erakutsi gure ikasleek gaitasun digital hori lor dezaten, ez? Eta esparru horietan hitz egiten naiz adibidez segurtasunean, mugikorra nola erabili, zertarako, zein helbururekin, zein, gero hitz egingo dugu nahi baldin baduzu, gela barruan zertarako, Zer erabilera izan dezaken, ezta? Ikuspegi akademiko batetik. Baina hori pixka bat izango itzateke, markatzen diran esparruak ere izan itezke informazio bilatzearena, informazioien mugatu, kontrastatu badakizu gaur egun fake news denok edo notizi faltsuak denok hortxe dauzkagu orduan gure ardura da baita jakitea bilaketa horiek egiten, bilaketa horiek mugikor bidez egin litezke adibidez, oso tresna altsua da mugikorra, bai horretarako, bai edukiak sortzeko, bai komunikatzeko, lankidetzan aritzeko, eta kontuan izan behar da, beste segurtasunaren eta ongizatearen esparru hori besteak bezain garrantzitsua edo gehiago delako, ez da? Frantzian aipatu dute legearen helburua dela, debekatzearen helburua dela, ikasketak giroa hobetzea eta aurrez aurreko harremanak sustatzea. Zuk zeuk urtetako esperientzia daukazu hezkuntza munduan, hezkuntza arruntean irakasle izandakoa zarelako. Arazo asko ikusi izan dituzu, horrelako arazo asko ikusi izan dituzu mugikorrekin eta lotuta? Nik suerte pixka bat ere izan dut esparru horretan, ze guazi ginenean jakintza ikastolan ordizian adibidez 2004-2005 ikasturte horretan bloga genuen, ikasleek identitate digitala pixka bat lantzeko blogean idazten zuten, elkarrizketak egiten zituzten publikoak, argitaratzen genuen, komentarioak, iruzkinak onartzen genituen, orduan pixka bat helburua garai hartan bazan, pixka bat uztartzea onura horiek eta gela esparrura eramatea. Mugikorrak erabiltzen zituzten adibidez ikasleek elkarrizketak eta Twitter bidez jendearekin kontaktatzeko, harremanetan ipintzeko, gero elkarrizketak egiten zituzten ez zegoen denentzako kamerak eta kamerarik ez zegoen beraiek erabiltzen zituzten mugikorrak grabatzeko, gero audioa entzun transkribatzeko, oharrak hartzeko, esan nahi dut, begirada nun ipini horra joan beharko genuke, ezta? Nik uste dut ordenagailu bat daukagu denok mugikorrean, ezta? Ordenagailu oso eta gaina gaur egungo ikasleek
badakite oso ondo erabiltzen, baina erabiltzen bakarrik esan nahi dut teknikoki, baina gero guztiz garbia da erakutsi egin behar zaizkiela, ze arriskoak egon litezken. Orduan, ze egin behar dugu, beste alde batera begira, zer egin behar dugu, gurasoek ez dakitelako, ze hemen nik uste arazoa askotan datorrela alderdi askotatik, ez batetik gurasoen gaitasun digital urria, eta orduan nola ez dakiten zer egin oso ondo eta nola kontrolatu, beti debekuaren aldeko hori beti erantzun ona izaten da, baina ez bakarrik esparru digitalean, baizik bizitzaren beste esparru batzuetan. Eta gero beste alderdi batetik, gertatzen da gauza bera irakasleekin. Kompetentzia digital urria izan da, irakasle maila ez baldin bada oso altua bildurra handia ematen du, badakitelako mugikorra erabilitekela azkenen tresna bada, eta erabiliteke labana bezala gustatzen zerbait txoitxoa gustatzen bat zaizu adibidez, txoitxoa mozteko balin bada, erabilera ona izango du, edo beste zerbait mozteko, eta gertatzen dena da, beste zerbait labana norbait esartzen balin badiozu, erabilera okerra egin diozolako. Horregatik labanak debekatu behar ditugu, ez erakutsi beharko diegu, nola erabili ez. Orduan, interneteko zebra bideanik esaten deten bezala beti, gure esku dago erakustearena, eta orduan ez eskolan, esan nahi dut pixka bat, debeku hori ipintzen balin bada, eta etxean ez balin badakite oso ondo nola heldu gai horri, azkenean porrota hortxe daukagu, ez da? Nik uste gaur garaiotan ezin diogula bizkarra eman 21. mendean bizi garen honi ez, une honi. Eta hain zuzen ere Maite, zuk zeuk zeuren lanaren zati bat irakasleen formakuntzan egiten duzu. Nola irakasten da edo, nola formatzen da, ez? Horrelako mundu baten, horrelako... Modalitate asko daude, ez da? Baina gaur egun gainera irakasle guztiok izan beharko genuke jakintza esparru guztietan, gai guztiek dute beraien alderdi, online alderdia edo digitala, ikasleen eskura jarlitezke baliabideak, gu sortutakoak, jarlitezke feedbacka edo ikusteko ikasleen jarraipena egiteko adibidez oso tresna interesgarriak daude, zuzenean, klase amaieran, galderatxo bat bota eta ikasleen jarraipen zuzena eta momentukoa eta unekoa egiteko modukoa, kolaborazioan aritzekoa, ikusteko ez bakarrik zer egin duen talde batek adibidez amaieran, baizik ikusteko prozesu osoa, oraingo tresnek ematen dute aukera historial osoa ikusteko, nork egin duen, nork ez duen egin, norekin, nork pasatu duen denbora gehiago lehen garai batean amaitzen zen klaseko ordua, eta norbaitek eramaten zuen, eta mila aldiz egin dugu hori, ez? Eta batek hartzen zuen ardura, eta arek bukatzen zuen, edo liburutegian geratzen ziren gaur egun, jarraitu daiteke lanean oso ondo. Orduan, hori irakusteko irakaslei, normalean, irakasleok izaten ditugu esparru askotako jakintzak jakin beharra, ez? Badala agenda 21, azkenen denetarik, ez? Alfabetizazio modu ezberdinak, denetarik, zinema, sexua, bestea, esan nahi dut, hezkuntza mota guztitakoak, ez? Eta orduan ez dugu dena kontrolatzen, eta batzuk orduan modurik onena, kompetentzia digitala garatzeko irakasleengan izaten da benetan ematea adibide oso probetsugarriak egiten zaizkienak eta lana errazteko modukoak, lehen esan dizudan bezala ez, ikasleen jarraipena modu erosogoan egin ahal izatekoa, edo eduki politikoak eta erakargarrigoak sortzekoak, edo horrelako kontuak ez, nik usten dut gehien bat gaur egun ez dutela balio olako masterclass horietakoak ez, eta esan ze onurak dituen, eta hau egin dezakezu eta beste hori ez. Erakutsi jazu zer egin dezakedan, kasu konkretu honetan, horrela eukitzen dute, baina adibidez, pixka bat jarraitu aurreko ariarekin, txosten guztik eta hezkuntzan dauden txosten nagusienek, duela urte asko markatzen dituzte bring your own device bezalako joerak, ekarri zure dispositiboa, zure gailua. Gaur egun gailuarena
ez da garrantzitsua, ez duke izan behar denok daukegu aukera, ez? Orduan izan dadila, unibertsitatean adibidez, ikasle batzuk, kurtso osoa iaz egin zuten mugikorrarekin, orduan, baditugu horrelako tresna batzuk komunikatzeko klasean bertan, esan bezala galdera egin, erantzun, lanak eman, jaso, banatu, partekatu, grabatu, bestelakoak, eta dena oso ondo moldatzen ziren, beste denak portatilarekin eta bar, baina, pixka bat filosofia hori jarraituz, ez? Internet balin badago, internet potente bat balin badago, gero, tresna bat besterik ez da. Izan ordenagailua, izan mugikorra. Gertatzen dena, ez dela dena olain erresa. Eta ez bada kontrolatzen eta bildurra badago horrekin, nik ondo ikusten dut adin batzuetan oso kontrola ezartzearena, ez da? Gauza bada, ikasketarako erabiltzea, momentuan lantzen ari den gai horretarako, baina hor kontrolatu beharko da, horretarako erabiltzen dela, eta ez beste klasekoarekin WhatsAppean aritzeko, ez? Nola egiten da kontrol hori, edo nola egin daiteke? Edo zuze proposatuko zenuke? Ez dago erantzunik horretarako, ez? Esan nahi dut, gure garaian, edo esan nahi dut nik ikasi nuenean, zuk ez batzen duen erne egon nahi edo adi egon nahi, lehiotik begira egoten zinen, eta beste bat egongo da WhatsAppeatzen eta bestea papera botatzen. Orduan, horren kontra, zer egin liteke, jarduera oso erakargarriak bultzatu, diseinua batez ere gaur egungo ikaskuntza irakaskuntza prozesuetan testu liburuak adibidez erabiltzearena nork erakarriko du hori, osea, nire ustez hori disparate hutsa da gaur egun. Zergatik, ikasleek ohituta daudelako beste estimulu batzuetara. Orduan, diseinu horretan ere indarra handia ipini behar da. Diseinu horrekin ari naiz, bestelako metodologia aktiboagoak erabiltzen dira. Izan arazoetan oinarritutakoak, edo erronketan, edo gizarteari lotutakoak, ikasten ari zaren bitartean, gizarteari mesede bat egitearena, adibidez, edo arazo bat ebaztearena, eta horrelako metodologia berrietan izugarrizko indarra dute teknologiek, hori oso garbia da, eta teknologia eta gailu ezberdinen barruan, mugikorra beste bat bezala. Baina, beti ere, orduan ondo berezita, eta hori beste gauza bat oso garrantzitsua dena da, ikasleek gaur egun 9 urterekin edo jaunartzea egiten duten egointzat edo bestela bestek paretsu, badute eskuan gurasoek ematen diet tresna bat, oparitutako, eta nik hor ikusten dut arazoa, ez eskolan erabiltzearena, benetan tresna bat ipintzea ikasleen esku, benetako arauak, konpromesuak eta horrelakoak hartu gabe, hor ikusten dut arazoa, ze benetan ez dakite zein dan zebrabidea eta nundik pasa behar diren, edo nondik pasa behar dute kalea, akaso tresna bat erabiltzen jakiteko baliebide gabe, ez da? Eta edozer gauza iruzkin bat jartzen dutela foru batean, edo nik ezagutzen ditut, 10 urteko umeak Instagramen daudenak, eta debekatuta dago, adin horrekin, ez dakite zer egiten den haien datuekin, konpainia handiek onura hartzen dute hortik, ez dakite beraien identitate digitala sortzen ari direla, 10 urtekin, eta gian gero gertatuko dira kasuak, Bartzelonako jokalari bati gertatu zitzaiona, ez? Garai baten idatzitako zerbait gero kontra bueltatu etortzea, hori da, kontra bueltatu zitzaion, Barça Madrileko olako gatazka oitako baten barruan ikusi zuen, txio bat bere tokitik hartuta, eta, fuera, bere karrera, pixka bat Bartzelonan bintzat, amaitu zen, bakar-bakarrik. Horre irakatsi behar dela, ez da? Noski, ze azkenean, edozein gauzak zure identitate digitala sortzen du, eta sortzen du, eraikitzen du, eta gaur egun, askok esaten dute, ni nahiago dut ez azaltzea eta ez egotea hor, eta listo, baino gauza bat bezain txarra da bestea, ze ez azaltzek ere, agian lan mundura atera behartzarenean, esaten dute, nola, gaurko garai hontan eta ez dauke identitate digitalik, txarra da azaltzea, aste bukaeraro, edaten edo beste zerbaitetan, edo bestelako jarduerak ez direnak oso santuak egite gertatzen dena da, ez bazara azaltzen ere horrek zure kontra egin dezakela, ez? Azkenen enpresek bilatzen dutena da, gaur egungo pertsona bat, jantzita dagoena
beste esparru askotan, baina baita digitalean ere. Maite, bukatze aldera egin behar dugu, baina azken galderatxo bat egitea gustatuko litzaidak esan duzu, mugikorrak ikasgeletan kontrol batekin baina erabiltzaren aldekoa zarela, atxeden orduetan, jolaso orduetan eta... Hori, ikusi, ez da gauza bera adin batetik aurrera bestea esan ere, eta horrek azterketa oso sakona mereziko lukela, ez? Ni bai naiz horren aldekoa, hori ondo aztertu behar da, ze txikitatik ez dute zertan izan mugikorra, adin batetik aurrera bai, eta gero, jun pixkanaka, arau horiekin, eta txikitatik egiten malin bada hori, eta ondo lanketa hon bat egiten malin bada, tresna bezala ikusi ahal izango dute, edo hori espero dut nik, bintzat. Maite, Goñi, eskerrik asko, benetan, gaurkan gaur gonbita onartu, eta hementxe gurekin izatagatik. Eta hemendik urte batzuetara egingo dugu berba. Bai, eta berez ikusi nondik nora doazen gauza. Hori da, pixat hemeroteka ikusi, eta esan, begira orduan zer esan genuen. Maite, eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko.